Suposatzen dagoen dela bostun urte, Elkano eta bere lagun guziak bazutela zer hainbat gauza egiteko, kristautasuna, alba zuen indarra, armata guziekin, eta espeziak, eta dena bildu, eta jaso, eta herrira ekarri. Baina, nahiz eta hiru urte iraun duen, bost urte iraun duen, arere toki bakoitzean demora gutxi goten ziren, eta behaz, hain nintzen, Elkano eta lagunek ez dutela denborarik izan herritarrekin harremanak izateko, edo harreman txarrak bai, harreman onak, bat izo, hizkuntza eta kultura eta ohitura zaharrak eta mitoak eta hori guziak beren ganatzeko. Hora nintzen, baliatuko dugu, buelta hori ematen, gure mundu bira egingo dugu, nerea da biok, tokiko kondaira eta mito eta hori biztazo bat begirada bat emanik eta entzunarazteko herritarrei nundik nora pasatu diren eta ze bide egin duten. Horrek ere eman nahu pixkat, haizu, lehen konfinamendu denboran, bilabete dozak izan dira onduen, nik mundu bira egiten nuen histori horiekin. Beraz, lotu dut olako bideia bat egitea, jarraitu zen Elkan horrena. Eta hortxe izango duzu nire lanaren parte bat, eta gero nireak egingo du eta egiten ari da, eta egina du, zen laster, egina du lotura musikatzeko, augustia laguntzeko, suspertzeko, indartzeko hitzak.